Kontseilua beti izan du hizkuntza politika batek hiru zutabe dituela: araugintza, plangintza eta baliabideak. Jakin badakigu Nafarroan araugintzaren zutabea ze ahula den. Araugintzaren zutabeak zen nolako oztopoak jartzen dituen. Araugintzaren zutabe horrek, alegia euskaren legeak berak, euskaldunon eskubideak lurraldeen arabera aitortzen dituela. Eta gainera, legegintzaldi honetan ikusi dugu araugintzaren zutabeak ez duela inolako harrera pausurik izan. Are gehiago, kezkaz ikusten ari gara eta aurreko asteetan hori salatu dugu, zer ari den gertatzen lan egaldietan, zer gertatu zen aurrekoa Nafarroko Parlamentuan kontratazio publikoen legea dela eta alegia atzera pausu batzuk gertatzen ari dira. Horrezegatik, guk gaur aurkeztuko ditugu neurri horiek izaera politikoa daukate. Iruditzen zaigulako oraingoan plangintza erabili beharko dila, Nafarroko gobernuak plangintza erabili beharko duela, araugintzan sortzen diren bidegabekeria horiek nolabait konpontzeko. Gure ustez, Nafarroan lan berezitua, lan sakona, lan pedagogiko handia egin behar da, Nafar guztiek uler dezaten zer diren hizkuntza eskubideak eta zein diren aitortu beharreko eskubideak. Orain arteia, nazioarteko itunek eta gizarte eragileek adostu ditugu zein diren eskubideak. Hortaz, ezin da adostasunei planteatu eskubideen edukietan. Adostasuna planteatu beharko dira, bai, eskubide horiek garatzeko aurrera eraman beharreko politiketan. Plan honi 67 ekarpen egin dizkiogu. Neurrietako bat ezabatzea eskatzen dugu, ulertzen dugulako Nafarroan kontsumitzaileen hizkuntza eskubideak ez daudela bermatuak eta horrekiko araugintza bat eratu behar dela. Bestelakoan batik bat aditzak aldatu ditugu, izan ere aurreko planean jada betegabe geratu ziren hainbat neurri aztertu edo bultzatu bezalako aditzak erabiltzen zirelako eta guk proposatzen dugu bermatu edo ziurtatu bezalako aditzak eta aurrera eraman bezalako aditzak ezarri behar zaizkiela neurri horiei. Neurri estrategikoak hainbat egin ditugu, ulertzen dugulako hizkuntza eskubideak bermatzeko neurri estrategikoak planteatu behar direla. Departamentuz departamentu eta erakunde autonomo, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko lanpostuak proposatu behar direla, hau da, lanpostu elebidunak proposatu behar direla, eta Nafarroko gobernuak gero deialdiak horiek kontuan hartuta egin beharko lituzkela. Bestalde ere, plan honetan desagertu dira eta guk berraztertzeko proposatu ditugu berriz neurri horiek sartzea planean, batik bat hizkuntza klausula eta kontratazio eta hizkuntza irizpideen diru laguntzetarako hizkuntza irizpideen inguruko neurriak ere proposatu ditugu eta azkenik plan honek baliabideak beharko ditu. Uste dugu Nafarroko gobernuak aurrekontuetan kontuan hartu beharko dituela baliabide horiek ze motatakoak diren, zer behar den eta neurri horiek efektibotasun bat izan dezaten.